azarokoa. Pipitaki, papataki. Nik badakit gauza bat. Beltz-beltza da, baina gorputzik gabea. Mamua? Galdetu du Intzak. Antzekoa? Erantzun diot. Urtearen azken aurreko hilabeteaz jabetzen da. Merienda jatean hemen da. Goizean, eskolara zoazenean, atzetik doakizu. Eta egunez egun handitzen da. Intzak begiak zabal-zabal jarri ditu. Nondik dator baina? Galdetu dit. Galdera ederra. Aitortu diot erantzun egoki baten bila. Ez dator inondik, gurekin bizi da. Intzaren begiak are gehiago handitu dira. Non? Galdetu dit alde guztietara begira. Hemen, etxean, bai eta ez, esan diot. Munduan bizi da? Intza haserretu eginda pixka bat. Bai eta ez, errepikatu du eskuak gora jasota. Hori ez da pista bat. Munduan bizi dela, bai ordea. Erantzun diot berehala. Jope! Gehitu du Intzak inguruetara begira. Zer emontre ote da? Bapo! Galdetu diot ume txikiei galdetzen zaien bezala. Ze bapo eta ze bapo ondo? Erantzun dit berak indartsu. Eman pista gehiago. Pista gehiago. Tartetxo bat hartu dut datu bila. Asmakizun batek, aztarnak utzi behar ditu, igarleak erantzun asma dezan. Ez du dena erakutsi behar. Hasierako esaldiei jarraitu diet bada. Gurekin dagoenean, besteekin ez dago. Zer? Intzak zuzen begiratu dit. Ze pista klase da hori? Zera hasi naiz. Munduaren alde honetan dabilenean, bestean zer? Bestean, ez da nabaritzen. Negua! Bota du Intzak. Datorren hilabetean, helduko da ona. Epel? Esan diot. Hau da, erantzunetik gertu dagoela. Intza, ahots gora hizketan hasi da, korrika. Hemen negua denean, bestean, uda da, ezta? Bai, eta? Esan diot, hausnartzen jarraitzeko animoak emanez. Eta Intzak muturra okertu du. Ni atera du, eta goa mugitu du. Eta apur bat laguntza erabaki dut. Eta beste hemisferioan, eguna denean, hemen zer da? Gaua! Bai, eta gaua zer da? Intzak burua tente begiratu dit esan ez bezala. Zer uste duzu tuntuna naizela? Gero, zer erantzun dit begiak itxita. Gaua iluna da. Mundu guztiak daki hori? Hori da, oihu egin diot, iluna. Iluntasuna da erantzuna. Intza apur bat ahozabali geratu da. Gero, pista guztiak gogoratu ditu. Beltza da, baina gorputzik gabea, mamu baten antzekoa. Urtearen azken aurreko hilabeteaz jabetzen da. Merienda jatean hemen da. Goizen eskolara zoazenean atzetik doakizu. Munduan bizi da, baina txandaka bezala agertzen da. Intza eta biok leihotik begira geratu gara. Marraztuko dugu higintasuna pertsonaia bat balitz bezala? Galdetu dit bapatean, begiak handi eta irribarre ahoan. Ez dit erantzuteko astirik eman. Paper eta margo bila joan da.